Kaixo, zer mozo bete? Dantzatzeko prest? Gaur landuko dugun koreografia oso berezia da. Zergatik? Bueno, kantu hau udaran atera genuen. Eta zuetariko askok ezagutuko duzue. Badakizu zein den? Bai, Lagunak kantua. Eta koreografia ikastea derrigorrezkoa duzue, kontzertuetan dena eman ahal izateko. Hortaz, has gaitezen. Lehenengo pausorekin hasiko gara, bai? Orduan, salto bat egingo dugu, eta eskuak aurrera luzatuko ditugu. Begira, horrela, bai? Hau egin eta gero, eskuak atzeraka botako ditugu, bai? Horrela. Eta hau egiten dugun bitartean, hankak barrura joango dira. Ez kanpora, kanpora ez, barrura. Ikusi. Bai? Berriro egingo dut. Orduan. Arindu ditza. Bueno, bigarren pausoa. Eskua luzatuko dugu, bai? Eskubirantz. Horrela. Hup. Gero, salto egingo dugu. Bai? Bat, bi. Eta esku honek beste hau jango du. Bai? Bat, bi, hiru. Gero, olatu bat irudikatzeko. Ikusi, Olatua, gorputzarekin, horrela, sisare bat izango bagina bezala, horrela, eta eskuak horrela, aurreraka. Bai, orduan, ikusi. Arindu ditzagun bihotzeko penak. Horraino hori, ez da? Aurrera guaz. Bai? Egin dugu hasiera. Arindu ditzagun bihotzeko penak. La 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 la. Ikusi hanka. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Bai? Sartu eta atera. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Eta besoak, gurtatuak. Bai, orduan. Arindu ditzagun bihotzeko penak. La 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 la. Pose. Nahi duzuen pose izan daiteke. Nik hau egin dut, baina horrela izan daiteke, horrela, nahi duzuena. Baina pose bat, bai? La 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 la. Lagunak eskuak aurrera luzatuko ditugu eta hankak hau egin dute. Bai, oraingoan bai kanpora egin dute, leheno barrura egin dute, baina orain kanpora. Orduan, lagunak, bai, hankak eta eskuak batera doaz. Lagunak, urrengo pausua. Atzera joango gara, bai? Eskubi, ezker, lau pausu izango dira atzera, bi eskubiarekin eta beste bi ezkerrarekin. Ikusi hankak. Eskubi, ezker, eskubi, ezker. Berriro. Eskubi, ezker, eskubi, ezker. Pauso egiteko besoak erabiliko ditugu. Eta besoak egin duten norabidea izango da, goitik bera. Begira. Bat, bi, hiru, lau. Berriro diot. Bat, bi, hiru, lau. Eta buruak ere atzera eta aurrera begiratuko du. Ikusi. Bat, bi, hiru, lau. Ongi da. Lagunak maita ditzagun. Urrengo pausua. Ukondoak okertuko ditugu eta ukondoak eskubira kolpetxo bat emango du, begira. Horrela. Zertarako? Ondoren datorren pausua egiteko. Kolpetxo bat emango dugu mugimendua bukatzeko. Bai? Eskubi, ezker, eskubi. Eta hankak ere erabiliko ditugu. Bai? Eskubi kolpet, ezker, eskubi. Bai, orduan. Lagunak maita ditzagun arima gardenak. Eskubiko besoa aurrerantz botako dugu. Horrela, bai, begira. Sabelarekin hau egiten dugu bitartean. Mugimendu. Sisare bat izango bagina bezala? Berdin. Horrela. Bai, orduan. Mugimendua hau izango litzateke. Eta beste aldera. Eta beste eskuarekin noski. Eta horrela.
bai? Horrela eta horrela. Orduan, maita ditzagun arima gardenak, la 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 la. Jose, lagunak. Hasieratik egingo dut, poliki. Arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la. Lagunak, maita ditzagun arima gardenak, la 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 la. Lagunak. Eta orain musikarekin probatuko dugu, bai? Azaitezen. Zaudete lagunak, arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la. Lagunak, maita ditzagun arima gardenak, la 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 la. Lagunak. Bueno, zer moduz? Erresa, ezta? Ikusiko duzue, segituan harrapatuko duzue. Hau izan dena gaurkoz, hurrengo astean ikusiko gara. Aio!